Antzezpenaren munduan lan egiten duten bi emakume ezagunekin egin dut gaur hitzordua. Bi emakume ospetsu, bi izar. Alkizan egin dut zita familiak duen baserrian. Kike zai dagoela. Ai, venga! Bai. Hau, bueno, inditut txirifu batzuk eta zeo zera faltzeko. Baina ez gain beste denbora gongo. Ez, Kike zaututa. Venga, guazen, berandu guazela. Venga, guazen. Mira, arrastaka daukazu. Itxoen. Zer? Nik kauen. Jo, bizkara iriste. Ez gera iristen, Oso berandu. Mozorroz betetako maleta bat zuten Alkizako etxean. Familiako topaketak amaitzean, mozorroak jantzi eta errealitatea gezur bihurtzea gustatzen zitzaien. Jolasten piztu zaie antzesteko grina gure gaurko protagonistei. Deita argazki algun batera malki. Kikeri, jazta. Vale, dena. Bai, jazta. Euria, txuen ez dauka penditak. Txiki ja, baina. Bueno. Ala, zapatu. Venga. Apartak fikzioa errealitate bihurtzen. Bikainak bestei istorioak sinistarazten. Aizpea da baten izena, Barbara bestearena, Goenaga da bien abizena. Beren etxean telebista plato altxatu eta familiaren inguruko hainbat istorio, hainbat kontu ezagutuko ditugu. Gaur, sagak saioan, Goenagatarrak. Bueno, bagoazela, iristen nahi gehala. A ber, Kike. Esan diaten maleta batekin etorriko. Kike? Bai. Maletakin? Batekin gomendatu. Eta zer dauka maleta? Ustakit. A ber, bikinia baldin baduzka, usango jo. Guazen. Ikusiko gala horrengo batean. Ez, guazen, beaki. Mira, antxe dao. Alkiz. Ze pena gualdi honekin. Jo, ze pena aia. Bai. Ezin du. Alanian. Zela bi. Pena, maja. Nien izkorritzen zeako, lilatoirako. Ingo ez du por fin berrez lilaton? Lilatortero, ez da lilatu jaiten, ez nahiz ni. Mentxe, bai. Bai! Hala, pues. Ana! Aizpea, Barbara, iritsi zarete, bere ala zenoa bera, ze ondo, orain arte. Lehiuan alkatia bezala. Bai, guapo. Bai. Ara! Hau poza, hementxe zuen etxean zaudete, Oez, ondo hazen da denbora. Bai. Bueno, aizpeak eixago jotan ikusi, baina? Aizu, ba hementxe, goxo, zuen etxe politonetan. Txibinilla piztuzu. Bai. Gainera Alkizara berriro, eta, bai. Bueno. Aizu, bai, utzi hemen trastotxoak eta gozen. Aizpea, Barbara, zuen etxean zaudete, baina hau ja bihurtu dugu gure plato. Ja, ikusten. Alkiza Baina hola utziko ez du, ez da? nahi duzue? Gonoitzen dugu, taldekoekin, eta, bueno. Irratizar, bai. Eta maleta, ze polita. Hemen txekarri ditut, gero sorpresatxo batzuk. Gero elkarrizketan zehar ikusiko ditugunak, baina orain Goenagatarrak, aktoreak, baina gainera belaunaldi batzuk, ama, amona, aktoreari izan zen, gero etorri zen Aizpea, gero etorri zinen zu, Barbara, gero etorri da Aia, Aizpearen alaba, bueno, Juan Luis, aita, pintorea, bueno, pixat, hor artista familia handi bat. Hala sentitzen zarete? Ez, familia hondik bai. Ez, familia bai. Familia bai. Baina artista, zer da hori esan nahi, guk etxean... Normal.
Goenagatarren artean, interpretazio munduarekin zerikusia izan zuen lehen familiakidea Juani Mendiola izan zen, aizpea Goenagaren ama. Isabelek ere, amonak, kulturarekin harreman estua izan zuen, baina hura etzen ibili aktore lanetan. Juanik 7 seme-alaba izan zituen, hoien artean aizpea eta Juan Luis pintorea. Juan Luisen alaba da Barbara Goenaga aktorea. Aia Cruz aktorea berriz, aizpearen alaba da. Ama, Juani, amona, bera ere, berandu hasita, baina aktorea ere izan zen, eta hainbat serietan, hainbat pelikuletan ere parte hartu zuen, ez? Ozean Joyes, La fuga de Segovian. La fuga de Segovian ere bai. Lander, eskumina nere partetik. Nor da, Lander? Ezagutzen dut? Ez dut uste, Santanderren bizi da aspalditikan. Keparen lagun mina da, bilurri xamarra, eta magina disgustuak emandakoa bilake. Abai, kontatu amona. Amonak ez dauka zer kontatzeko. Ikusten dut, haxea, ez dit inorkazo egiten etxiontan. Ez dakit beraren gati jaso duzuen hori, edo bere eraginez hasi zinaten zuek? Egia da, amak beti zeukala, berari gustatuko litzaioke, gaztea zenean gustatuko zitzaiokeen Bellas Artes ikastea. Baina garai hartan, amona larguna, eta mentalidade klasiko batek bultzatuta, amonak ez zion utzi ikasten, ez? Ikasi zuen, baina karrera egiten ez. Eta orduan, beti gelditu zitzaion, gogo hori edo berak margotzen zuen, gustatzen zitzaion. Bai, literatura asko gustatzen, irakurtza asko gustatzen zitzaion. Eta zuek zer bultzatu zeintuzten aktore izatera? Nik izeba. Izeba, garbi. Niri izeba, baina argi eta garbi. Barbara txiki-txikitan izan paiasat, eta segitzen du izaten, etxeko giro horretan edo konfiantzak giro Zer horretan. begira, hemen, badaukat hemen kutxo honetan, ikusten duzue. Hau da, mozorroz eta betetako kutxa bada. Eta uste dut, zuen etxean mozorrek eta garrantzia handia izan dutela. Haundila. Guk etxean maleta genuen. Eta amak egiten zizkigun... Berak egiten zituen. Jantziak eta jantziak. Mozorroa. Pasatzen mozorroa, gure etxe bat zegoen beti. Eta orduan urtero erregalatzen zigun, urte betetzean, gabonetan, inauteritan mozorroak egiten zituen. Hori, bera izan zen, berak sustatu zuen, esan txikitatik hori izan gure jolasa, ez? Eta gaina zokaten pasentzera eta umeak asko gustatzen zaizken, egin zen hemen, alkizan, ez? Hor mailean. Afari egiten genuen bazkaria eta gero zen antzeslan bat, edo beti zegoen olako zerbait. Denak ez dira aktore atera, lehen esan duzu. Anai Atelmo esate baterako, zinearekin edo antzerkiarekin edo, zer ikusirik ez, ezta? Bat ere. Nik uste nazkatu intzala. Ja, nola bizi izan zuen. Bai, ama. Kaixo, Telmo. Kaixo, Kike, arratsaldeon, oso ondo. Ondo. Pozik, bai, Bueno, ikusten. hementxe, zuen familian arakatzen ari naiz. Hemen, denak hemendik ateratzen zarete, Telmo? Hala da, bai. Hau da, Zuen etxe mitiko taberna, honetate. Bai, taberna uzan, familikoa, eta ia denak, senideak hemen bizi gara. Gora eta bera. Bai, horrelako edo txarrerako. Bai, ez denak, baina asko bai egia esan, asko bai, hala da. Noiz sortu zinen zu, ez zinela jaio ohiko familia batean. Berbadan, klasetik ateratzean, guraso akuten ziren nire gelakideen bila, eta kotxe normaletan, jantzita. Eta nire aita adibidez furgoneta batekin, beti furgoneta eduki dugu, kuadroak aurrera atatzen egiteko. Eta adibidez buzoa dena margoz beteta. Ze lotxa ematen ziren. Ze lotxa. Gaina mote jartzen zioten, katiuskas, zan nire eskolan, nire aita, eta karo. Zuek ere sensazio hori izan duzue? Ni lotxa izugarria pasatzen nire aitarekin. Bai, Bai, normala da. Umeak eranean gurasoak lotxa ematen diguten normal, ja beti, ez? Bai, hori horrela da. Ta gainera, ez zan trajeakin azaltzen, ez zan bakero batzukin azaltzen zan buzo bat, eta goitik bera margotuta. Eta katiuskekin. Eta normal, ez zegoen hori margotzen zegoen, korrika gure bila, eta katiuskas. Guk ere eskolan bilabonan, nire itazan, el katiuskas. Jo, ze sortea, ez? Olako aita bat. Orain bai, ez dut behaz, ondo. Baina garai hortan,
hori guretzat, anormalidade hori edo, bai izan, niretzago gorra. Eta Telmorentzat. Barbara, aita aipatu dugu, Bai. eta hemen bere kuadro batzuk ere baditugu. Bai, dexente. Artista handia. Bueno, pila bat daude. Pila bat daude. Hemen Otxomendi hasi zen, bai. ganbaranean montatu zuen bere lehenengo estudioa oso gazteta, Bai. ze umetan dipita, umea zaretik, ez da? Eta zuere, kanpoaldean ere ibili zineten berarekin batera, erakusketetan eta... Bai, egon zan garai bat asko saltzezula, edo zeukan jende asko, Parisen adibidez. Han egon ginen pare bat urte, joan da etorri. Nik uste, bada pintore referentzial bada, ze esango izut nik, nera nahia da. Ez, baina aparte, nik kontu bera, nire bai esaten nun aita zan, eta orduan, eta zure aita gustatzen ez nola, bai, nire aita da, ez? Baina urteekin, eta orduan da pintura gehi ikusi, eta guain esan dezaket oso pintore hona dela, eta egitan esaten da, eta ez nire aita bezala, Eta bikoteak ere neko artistak dituzu, Walter, zure bikotea, aizpea... Pintorea da, berez. Pintore, eta, bueno... Pintorea da. Pasada bat, nola margotzen duen. Asko gustatzen zait nola margotzen duen, bai. Zure kasuan ere, Barbara, Borja gehiago ezagutzen dugu politikatik, baina idazlea ere bada. Bai, hori da, ez, literatura egin dut, eta poesiara egin dut. Etxeko batetik barrura, ez, da hori da, beste, hori. Bai, egia esan asko ulertzen gaitu, bera ere asko gustatzen zaigu bai idaztea, irakurtzea. Aitonak, beti, gure aitak, beti esaten zuen, pero, ze familia raro. Bai, beti kejatzen zen bikotetaz. Baina, inorri, itzaio futbola gustatzen, etxe honetan. Eta egia da, inorri, ez etxeko hoi, ez da nahi, ez da inorri, ez zitzaigun interesatzen futbola, eta koñatu ere ez. Begira, maleta barruan, ekarri dut zuentzako gauzatxo bat. Ai. Ara, zer oroitzapen dakarkizue Plater honek? Hori da gure etxea. Zer izan zen Aurrera Taberna? Aurrera sortu zen, Aitonak eta gure amona zanak sortu zuten, 1900 eta pikuan, ezta? Eta amona gelditu zen alargun 26 urterekin. Eta gelditu zen bere senarrarengatik 2 alaba, ja koskortuak, eta beste 2 seme alaba. Eta izan zen, gerra aurreko garai horri, pentsa alarguna. Eta orduan hor sortu zuten sare, niri beti oso deigarria egin zait, emakume alargun eta umeak zeuzkaten emakumeen sare oso potente bat. Eta gero, aita eta ama sartu ziren tabernan, jatetxea handitu zen. Euskal kulturaren inguruan ere kuadrilla politiak biltzen zirenan. Zer jende biltzen zen? Esate izut, jarraikoak, idazleak, jarraikoak, antzerki taldekoak. Antzerki taldeko. Jendeak, sotoan bodegan ensaiatzen zuten, idazleak, Artze, Mikel Laboa. Artze aipatu duzuela, eta Mikel Laboa aipatu dituzuela, begira. Eta hemen, Aurrera Taberna garbi ikusten da, baina hemen dago poesiatxo bat. Eta poesia hori da, Egoak ebaki banizkion. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen. Hori amaren ideia bat izan zen. Amak, egin behar zituzten serbiletak, eta normalean egiten zen, hola propagandoko serbileta bat, eta kitxotamak izatzen. Eta asko gustatzen zitzaion, Joseak zeukan poesia, eskatu egin zion, eta Joseanek baiezkoa eman zion, eta orduan jarri zuen serbiletan, hau. Eta zeukan, esan nahi, politiko bat, edo esan nahi askatasunaren aldarrikapenaren esan nahi bat, ez? Eta aprobetxatu behar ziren edo zein eskina hori zabaltzeko, ez? Eta jarri zuen serbiletan, eta orduan, Marisol, Mikel Laboaren emazteak, irakurtzen, Jose Polita, eta berako ala kontatzen zuen, ez? Marisolek esaten zuen, Mikeli pasaziola, eta holaxe sortu zen, hortik hasi zen, kantua. Eta han lan egiten zuen jendearekin eta harremanik baduzue? Familia zango jendea, pentsazu hori da, hemen telebistan edo lan egiten denean bezala, ez? Ordu asko pasatzen dituzu, bizipen asko, familia da. Aurreran lan egindako Aixunengana jo dugu eta begira berak zer kontatu digun. Urbieta kalea eta zuzenean ja Aurrera Tabernara. Zuzenen Aurrera Tabernara eta hor 7 urte initu.
7 urte, ze urtetatik, ze urteta? Pues, 57-tikan, 1957-tikan, 64 arte. Garai zailak, Baino ederrak. baina ederra. Bai, ni maite mindutzen Donostikin, nik uste aurreneko egunetikan. Ni 18 urtekin etorri nintzen, eta jo 24 urtekin ezkondu nintzen, eta hori jongeatu nintzen. Eta hemen, etorri zinenean, Isabel eta Juanita ezautuko zen dituen? Isabel, Juanita, bere gizona Luis, bere 7 seme-alaba zoragarrik. Horrela, hilara? Bueno. Eta haien bizitza asko gustatzen zaiten. Hemen eskola bat bilatu nuen, ama bat, famili bat, ikutu iten naiz. Bai, oso horretzapen politia datoskizu, ezta? Bai, oso politiak. Caresser la mitraille, cette plaie qui me tiraille, le palais des autres jours. Hementxe zegoen aurrera, taberna beran, 4. guk etxeko Andriakin, 5. bere koñata Isabel, eta 7. Juanita Luisekin 7 seme-alabakin. Beraz, egun guztia eskailatan gora eta bera, zebiltzen zinketan. Bai. Horrein bide dagoen ontan, aurrera. Orduan Urbieta zan. Urbieta? Debekatu entziluen aurrera izatea da. Orduan, Kali Urbieta, Bar Urbieta. Familia bat, unkitxo eginda gainera. Eta nire, bai. Baina egia da, lehen aipatu dizut, famili bat zan, bizi, otorduak, batera, eta horrek asko, oraindik ere, jendea Javier. Oso eskuzabalak zidan aitona eta amona egia da, ni urteekin konturatu naiz da, ama izan naizenean, eta gero bizitza pasatzen da, eta esatzen zu, ze pazientzi, nola bizizian denentzako, ez? Garai gogorrak izan ziren, ze ni gogoratzen dut tabernara eta askotan sartzen ziren, registratzera, eta gogorra izaten zen, garai gogorra guatzen dut Burgosko juizioa zanean, eta ama izan zen pixkat movimentu politikotan eta sartuta zen, sozial aldetik, ez? Amnistiaren aldeko gestoren sortze horretan egon zen, Andres, Txillida, eta beste hainbat jenderekin, eta hor, lan egin zuten pixkat gizarteak, gaur ezagutzen dugun gizartea pixkat horretara bultzatzen, ez? Eta gero bertako antzerkilariak, lehen aipatu dituzula, eta batzuk ondo gogan dituzte urte haiek. Bai. Antzesten ari ginean, ez genuen tokirik ensaiatzeko noski. Eta orduan, ezkerra Juani aurrerako tabernakoa, beak esan zigun, nahi dezuteneako, hemen dakaztute tokia ensaiatzeko antzerkia egiteko. Behari asko gustatzen zizaion antzerkia nabaraitzen zaio, gero ere bai ikusi da ez. Gu zan jarrai antzerki taldea, izan behar da amaterra zala noski. Justo gaur pentsatzen nintzen, zema jende ibili ginean ez, gaur egun, esaten dugu, Txarrarta, Arantxa, Gormendi, Ramon Saizar Vitoria, Juan Antonio Arozena, begiratzen egon naiz, ez da posible, 39 pertsona ginen antzerkia egiten. Xabier Lete bai. Xabier Lete bai egin. 39 pertsona. Nik uste eta euskera munduan gabiltzen jendea dana sartzen genuen. Bueno, han iten genituen orduan afaiak eta bilerak eta hartu emanak, herri gogoa izan genuen. Hori da, disketxea. Eta, disketxea, egin genituen orduan da, klaro, juntatu behar ginean, bilerak egiteko, han egiten genuen. Zan gure zentro soziala bezala, ez? Gaina, beti, zer errestazuna izugarria ematen zigun Juanik eta ara joateko. Horretzabiltzate, teatrolariak beti esaten zigun, bai. Baina gustora bai ikusten, bai ensaio batzuk ikusten juten zan, bai. Oso maja, Isabel zan, bueno. Ze polita, beraiek ere bai dira saga ikaragarria, jo. Kurioso da, gure amonari gertatu itzaion, amona Isabeli oso antzerki zalea zan, eta Ana Marikin joan zian ez dakize teatro ikusten. Eta ez zinen utzi sartzen.
kusizitun moñuak izan, Amona beti zijoan moñuak oso dotor. Beti, moño azken egun arte, iguazen moño ondoina, perfecto. Eta, cuando mentzian teatrora, indignatu teatrora, atekoak ez digu ba esan, señora, esto no es como para usted. No le va a gustar. Baina larrubixik eta ateratzen zian, eta orduan, ez dakizeatik, ez dakize pentsatu dun, erabat ofendituta etorri zaretxa. Eta hori ere iritsi zaizue zuei, ez? Zue jaso duzue hori, zuen ADN-ean, ez? Irekitasun hori. Bai, dudari gabe. Ba, abaikikortasun hori eta familia giro hori ere Axunek nabarmendu digu. Bai. Je n'ai pas peur de la route, faudrait voir, faut qu'on y goûte. Dakit, izango ginen, 14, 16, entre sukalderitzak eta kamarerak eta hola, bukatzen dunen lau terdikaldia, komedoria eta mostradoria, sukaldia bazkaita danok. Eta ze bazkaiak. Etxarri baino beto jaten unik hemen. Bukatzen gendun, eta gehatzen ginen, sukaldekoa ilauntzen, kantari danak. Bazion, amona bat, netzako amona bat, inasi, lenguzu bazan etxeko Andrena, tu azte zanen, venga! Parrez, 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 bihotzan egarrez, da sukalden aitzetzegoen danoi kantari, eta tabernakok esatu zen, ke hai? Agun guateke, o ke hai ahi? Eta gu sukalde jastu zen, mas felices. Eta horrelako kantuak abesten zen zen. Bai. Ba, Aixu, mila esker. Horritzapen guzti hauek gurekin partekatzeagatik. Eta segi horrela. Hala, eskerrik asko. Eta esaten ditzak, horregatik gaitezak. Pues vida. Ze guapa zaude. Guapa nago. Oso guapa, gaztetuta. Hoi sorpresa mantzen niona, aizpea. Bai, urteta mantendu ikusi izan geha gutxi, baina bai. Aizu, zuen gana urbilduko naiz berriz, eta nolakoak izan ziren zuen hasierak? Zu, Barbara, nola gogoratzen dituzu telebistan eta zinean izandako hasiera horiek? Hasiera, lehenengo eguna guatzen naiz. Bai, Eta zan autobus batean, igota jetxi batzen zera, zurekin, eskutik. 3 urte neska. Adeko gutekin. Eta gogoan duzu hori. Eta zein zan, eta ni beratu behar nun gora zan, nun beratzen gora, bazkenean goiko liotik, edo zea batetik, azaltzen zan gizon bat, nizela guatzen, Angela Alkamino, Angela Alka imposible, gaztegia zan, nor bai zan. Eta, hola, saludatzen zuen, eta ni beratzen hon, saludatzen nion, eta segitzen, zakit. Eta hori gogoan daukazu, Barbara, zenbat urterekin esan duzu hori? 3 urterekin da. Hori ez zaizu aztu. Oso markatua daukat. Eta zu aizpea? Nola hasi zinen? Ni hasi nintzen eskolan hasi nintzen, lizeoan ikasten nun, eta hasi nintzen umetan ja, goatzen den lehenengo papera ingeruaren egin nuen, eta gero hortik sortu genuen Eugenia Arazenarekin eta talde bat, eta hor Inigo Lamarca, laguna, eta Jon Aldamiz, bueno, hor ginen lagun batzuk, eta sortu genuen antzerki talde bat, ez? Kaixo, haurtxoak. Arratsaldeon. Ez dakizu zein pozik dagoen zuen guztion aurrean egoteaz. Io zer gauza sartzaine? Izena bai jarri, TP1 neita. Beste hori bezala, Peter. Noiztik. Hau, aleinak eitezkine, izena inglesez jarri. Eta astero, fraka beltza jantzita faltzeitu. Alperrik, Zein goñeba. Gorputzoia janzten ere asmatu egin behar den geho, Ai, keixo lagunok. Barkaidazu despistea, baina ez dakit zer gertatzen zaidan gaur. Dantza egiteko izugarrizko gogoa dauzkat. Zer du on ofizio honek? Eta zer du txarretik? Niretzat, honena du, disfrutatzen duzunean lan batekin, eta egia da, lan guztiak ez dituzula gustokoak, hori deno dakigu. Baina lan batekin disfrutatzen duzunean... Lehen osan duzu gorra dela, ez momentu batean... Ez, bueno, ni egia da, oraintxe, oaindik, ontan banabil, eta hola jarraitu nahi da, zerbait egati da, ez? Da, ona, txarra baino, hobea delako, baino... Bai, niri igual gustatzen zait asko... Pertsonalidade niri hori da gehien gustatzen zaitena. Diferenteak
ulertu beharra. Hori niri asko interesatzen zait, ez da, pixka psikologia azkenean, ez da, pertsonei bat hori, lapurra ez dakizte, edo gertatzen zaiona ez dakizte, eta hori ulertzea, ze ulertu behar da bestela, ez du inork sinistuko, ez, pertsonei hori da niretzako oso interesgarria. Ba, zuekin disfrutatutakoak eta zuekin asko bizitutakoak ere badira. Batzuk. Well, I got a clock in my Aiki! belly ringing 10:15. Lutzea! No nago! Bai, oso bien. Zein da nere tonta xarra. Tonta xarra. Oso ondo. Txotxola. Ai, giotatxe du, baitu. Bai. Netzako, ondo pasatzea aurreneko gauza. Eske oso kursi gelitzen daula esatea, baina eske ikiarri ondo pasatzen dugu, benetan. Bai, elkarrekin gaudenian bai behintzat. Bai, Bueno, bai. ez da beti hola izaten, Baina... Baina bai, elkarrekin toko izan geanen oso ondo pasade. Txotxolas. Netzako gure profesionalde okarrenetako bat, okarrena, a ber, igual larritasun gehiena sortzen duna hori da, ez? Bai. Intimidadea galtze. Bai. Bueno, intimidade galtzea baino nahi responsabilidade bizartzen zait. Ai, ama, igual, eske... Ba, baina askotan igual, arpegi publikoa eta personajek eta pertsonea bea nahastu iten dira. Ni guatzen naiz Martinen gebiltzenen, kapitulo bakoitzen mutil diferente batekin liatzen nintzen. Bai. Eta... Baita nire bita baten. Zure bai, egunero. Eta ez zizun ezer esaten sentido hortan. Nahi bai. Ez dira usartzen. Zulo txaga de xamarra izango zea. Ez dizu importa horrek? Nahi batez. Zuri permiso eskaua behar gezkikia? Normal. Ostra, ni hor sentitzen naiz, kopito de niebe izango bazen bezala jartzen zaitu hor. Inargazki, eskaia zu permisoa sikira ala. Kastigauta dago emakumen gain. Bai. Urtek betetzea gizonezkoekin konparauta, Hori ala da, zailago, baina, eske, gauza bat, baina nik uste edade guztietan hartzezu gioi bat, eta 180 gizonezkoena dira, papelak. Eta geho, 120 horiek emakume gaztiak dira normalian. Eta oso gaztiak, askotan. Oso gazteak, netzako ere oso gazteak. Claro, osea, hogei urte inguruko. Zaila izatea. Bai. Faktore asko dare gure lanbiden, ze igual, eta kamaran atzen lanin behar duen batentzako ere, bai, baina... Oso. Guk eman behar deu, edadea. Justu, itxura perfilio eman behar deu. Bai. Esperientzie ez da beti kontutan hartzen den gradu bat, baina, esan dut, faktore piloa dare, eta faktore hori danakin bat ikin bali maezu, eta suerte bali modukezu horreteko, orduan tokatzea izu, eta bestela ez. Azkenen, eske, ari batetik txintxili gare beti, eta ez gara kontuatzen eskotan. Baina guk eta tekniko guztiak, eta produktorak, eta jende guztia, ez. With what's between your lips, you never get the munchies. Segi esateuen. Buruarekin baietz, ari zineten. Hombre, eta emakumeen kasua, bai, eta ofizio hontan gogorra da. Eske, nikoak batzen naiz, olako sekuentzia asko eta asarretzen naiz asko, ez? Gaur egun ja, nire adinarekin, orain bai, ez? Konturatzen naiz gauza askotaz. Esatezu, joe, momentu hartan adibidez, sekuentzia bat egiten biakoean, eta niri bakarrik uste zitzaidan, eta besteak oso gorputz polita zekan, edo... Helenari beti asko zordio, ze asko ikasi dut berarekin, ez? Eta egia da, Helenak alde hortatik badauka berezko, gauza injustua direnen aurrean, pin-pan esan egiten du, ez? Eta bota egiten du eta borrokatzen du. Eta gai honetaz, inork ezer balimadaki zuek zarete, ze zuen sagan, gehienak emakumeak izan zarete gaina. Ama Amona Juanita, gero zu, Aizpea, Barbara etorri zen, eta gazteago bat ere baduzue familian. Hala ba, aia? Bai,
Aia. Eta non dago orain, aia? Madrilen da. Madrilen? Bai, aitu da Gasteizen korto bat egiten, eta gero Madrilera joan behartzun zea bat egitea, casting bat egitea. Bara, ez dago Madriden. Hementxe daukagu. Venga, aia! Bai. Ara, hementxe, etorri zaigu. Aizu mokorda, uste entrevista garriko zera. Ez, behin hona etorri ezkero, Zurire, bai. Aizu, hemen. Bueno, aia, ongi etorri. Bueno, eskerrik asko, etortzea gati. Sorpresa. Bueno, aia, eta zertan ari zara Madrilen? Casting badauka. Castingak egiten, idazten. Eta zuri nundi datorkizu? Amaren gandik, izebaren gandik? Ez. Amonaren gandik? Nik jendea galdetzen zianean ea aktoresa izango nintzen ama eta lehen guseina bezala. Hori lan gehiegi da. Beti. Lan gehiegi da? Bai. Eta zergatik iruditzen zitzaizun lan gehiegi zan? Ikusten nulako. Eta hori, iritzen gehiegi zala. Gero, esan ziatenean, serie Goenkalen, eta horrek bai ilusio zian zen amonarekin ikusten nuen Goenkale. Ni etxe berdinean bizi ginen, orduan ni gauetan igotzen nintzen amonaren etxera, eta zan pixkat gaiztakeri bezala, ez, berandu oheratzea eta Goenkale ikustea. Ondo da, esan ziatenean, dago papel bat Goenkale intzazu kastina, eta esan ziaten astean egun bagalduko nula, eskolan, eta idea hona irutzen zen. Eta koko zeon, gure hiloba, nire lengusuaren alaba, aktorea ere. Eta nire ama papela egiten zuen. Eta zuzeiten duzu hemen, Festa sorpresa antolatzen. Eta horretara etorri zara arraldera? Gutzat, festa antolatzera? Ez, egun batzu pasatzen. Banengoen, bani. Eta zenbat egun egin behar dituzu? Astea maiera arte. Eta nire amaire etorri da, Ja, gu biok bakarri gaudela, eta Barbara eta Aizpe hemen ez daudela. Hola, aholku honak ematen dizkizute, edo esaten dizute nondik nora jo, edo... Gauza nik entzun edo. Egiten du, bai. Eta gero... Eta gero ez, edo gero bai? Bai, azkenean bai. Bai. Amagandik nik uste borrokatzea, zerbait nahi badezu dena aldalain. Eta, aia, zuk bizi izan duzunarekin, zer ikusten diozu lanbide honi, eta txarretik zer dauka lanbide honek? Txarretik inoiz ez dakizula pixka nola bukatuko duen edo zer aterako zaizun, eta ona, hori modu arraro batean, hor pixkat bizirik egotea bezala, edo zuk ez bazizu ez erateatzen, zuk idatzi hori, ez? Eta ez baldin badago paper bat emakume batentzat edo neska batentzat, nik idatziko dut hori. Alde honen artean badaude sariak, zer begira zer daukadan hemen atzean. Badago hemen goia bat. Barbara, zuk illa ere ikutxu zenuen, hortxe, gertu hile zinen. Bai, nominazioa. Eta sariek, ze pixu daukate lanbide honetan? Jo, niretzako sariak dira animoak. Eta euska, animoaren partea, eta gero ere, jendearen kariñoa jasotzea, ez? Ikaragarrizko poza, eta sariak edo nominazioak hori animoak dira, eta gainera goiak izan dira, nik uste jendea berriro zinera juteko, eta kartelean berriro pelikula jartzeko, eta hori da saririk handiena. Aitor Arregi, Andoni de Carlos, Juan Garañi, José María Goenaga, por Andía. Por Andía. Por Andía. Andía. Por Andía. Por Andía. Andía. Por Andía. Por Andía. Por Andía. Eskerrik asko. Pozik? Bai, imaginatu. Baina, nik kastina entzun nuen, hainen naiz goatzen nundik, eta esan ziaten, proiektu bat inbar dute loreakeko zuzendariak, eta altzoko handiaren historio bada. Hola, altzoko handi hori amona kontatzen zian. Pazuazte? Bai, Bilboa. Oenkoa probat bestik eta ondo eta temada funtzio izango ditu. Ea suerti da kasuen? Ea, ba. Arte ingo zen. Bai, tira. Este bete barru hemen geha. Ordura arte.
Zu orain naia, Madrilen zaude, prestatzen. Nik ikasten bukatu nun hain dela urte bete. Madrilen bertan. Bai. Ama ordea, New Yorkera joan zen? Bai. Pean ze aurkitu zenuenan? Niretzat izan zen askatasuna, ez? Eta ikustea sorkuntza edo sortzeak edo interpretazioak edo, bueno, ate berriak irikitzea, ez? Eta orduan ezagututako jendearekin harremanik jarraitzen duzu edo? Bai. Nere aita. Bueno, beste. Walterran ezagutu nuen, eta beste lagun pila batan ezagutu nituen, eta lagunak izaten jarraitzen dute. Kristina izenekoren bat? Bai, Kristina? Aizpe, además de un puntal en mi vida, es más mi hermana que mi amiga. Eso sería lo que tendría que decir. Un mushu muy grande a ella y a todos los Goenaga. Ke botxoka. Alaxe da, familia. Berak, alaba dauka, Lia, eta Lia da alai baino pixkatxo bat zarragoa. Gu enteratzen gara gauza askotaz, seme alabek esaten digutelako. Ez da harritzekoa, han gertatutakoak gertatuta gero. Ella sabe de lo que hablo cuando le digo que quizás la que me viene la del sofá a la cabeza es el colchón volando desde un 39 piso hasta el suelo. No diré más. Poti? Ea, zer da kontu hau? Zer da kontu hau? Koltsoi eganlari bat, hemen historia hasi da. Egiten genitun festa batzu. Bai, lan egiten genuen mandua bezala. Egun santu guztia lanian. Orain, iristen za momentua, festa zan. Eta orduan, guk antolatzen genuen etxea betetzen zan jende, bakizuan, mundu zeakar, eta orduan denak etxera, eulik bezala. Eta kriston festa, kriston jende pila, niniz erditaz goatzen. Eta egun batean, genuen sofa oitako merke bat, sofa euki beharran, ez? Eta ez dakit zeine bota zuen, ez dakit zer, eta dena blai. Eta orduan, okurritu zitzaigun, jartzea, leiotik, erdia, hola, ez? Hola, lehortzeko. Txukun. Datu bat astu zitzaigun, 32. pisuan bizi ginela. Ostras. Eta naizea jotzen zu. Aipo. Eta alako bat. Aitu, ondo. Eta alako batean, dindon porteroak jotzen. Ay, señoritas. Ay, que creo que se les ha caído algo. Pero es un poquito peligroso que me anden así. Sí, latinoak ziren. Koltsoia goiti bera. Sofa koltsoi bat. Erori zan dena, beraino. Aia, hori baltzanek. Txukunak izateagatik. Baina hori zan txukunak izateagatik dena garbitzen. Bai, txukuna. Txukun, maja. Kristinak beti kontaztezkin. Barbara, eta zuk gazterik, New Yorkera ez, baina Madrilera bai? Bai, niretzat izan zen Nueva York hori. Serie batean hartu ninduten, eta hori izan zen, baloratu behar izan nun. Egia da, Goenkalen urte asko nera matzala, oso ezagunak ginala Goenkaleko aktorea garai hortan, eta 15 urtekin bai behar nun pixkat, eta nun bueno, hori, pixkat askatasun hori edo, ez, sentitu. Garai batean egia da, ezautzen nula gehiago Madrid, eta Madrieko kaleak eta nire lagunak antzeuden hemen baino, ez? Bango lagun on baten hitzak ere jaso ditu. Madridekoa? Bai. Ai, ama. Barbarela, ¿qué pasa contigo? Nico! Muchos besos desde Madrid. Bueno, yo conozco a Bárbara desde hace ya muchísimos años, la quiero muchísimo, cosa que es bastante fácil, porque Bárbara es muy fácil de querer. Y yo siempre cuento que, claro, cuando la gente ve a Bárbara en el cine, tiene esa belleza y esa luz tan especial, una fragilidad como muy francesa. Pero luego cuando la conoces te das cuenta que de fragilidad francesa nada y que ella es una mujer súper divertida y súper graciosa. Beti esaten du gainea lagun artean, beti oso aizkusten dit, igual ezagutzen dugu norbait, eta nik ez dut asko ezagutzen, nilo txatia naiz hasiera batean eta lat, esaten dit, ai, si, barbarita, eta beti horrekin, txorakeri. Guri intrigatu gintun, hauskortasun frantzesa, eta esan genio, baina hori, zu nola irudikatzen duzu, eta berak horrela irudikatzen omen du. Ara? Ke cabrito. Jo, argazki hori ez du inorkino izatera, eske beak atea behar zuen. Osea, argazki hori berak dauka, klaro.
Bai. Eta berak esan, fina bai, baina humorea ere bai. Baina eske, hola dira, etxean horrela Hori da nire denbora arpegi guztian. itxusiena, hori egia da. Hori da okerrena. Baina, bai, ez da. Baina egia da jende asko nintzat behar bada, zu daukazun alde humoretsu hori, ez ezagunagoa izango dela, bai, baina egia da horregatik igual ere bai. Goenkaletik egia da ni txikitatik behar izan ditela, nire intimitate askoz gehiago gorde, normala baino gehiago. Eta bai konturatu nahi urteekin, bueno, akats txiki bat da, ez? Eta bai kamaren aurrean nagonean edo ez ezagunen aurrean, pixka serioa dirudit, eta gero ez naiz bat ere. Nikolasek aipatu digu ere, galdetzeko soineko baten inguruko konturen bat. Ostras, ja, faralai, bai. Ingen antzerki bat, historia una eskalera, 3 urte egon ginen batera. Sevillara joan ginen guatzen naiz, oitako batean, eta azaltzen dira, zea batekin soineko Sevillana, tipikoa, ez, gorria eta punto txurikoa. Eta orduan iten genuen, antzerki bat. Eta denei, antzerki egin baino lehenago, elkartzen ginen, eta iten ginen improvisazioa egunero. Eta hori ja bukaera arte gainera. Eta orduan, la niña, nola zan? La niña de los peines, eta teatzen nintzen, txorak editxe. Uste dut, jantzi hori hemen daukagula. Leno hor ikusi dut, zuen baimenarekin bila joango naiz, bai? Ajola zaizue? Ez ez, bano bila, Hemen txedo, ez que hemen ikusi dut, begira, hau ez dut aurkitu, begira zer aurkitu duan ordea hemen txedo, zein daukaguna hemen, ez dakit ezautzen duzuen, Unai Xugalde. Bueno, aizue, aipatu eta Madriletik etorri zego, bai? Begira, jantzia aurkitu beharrean, Unai xementxe. Beti hitz egiten zidan alkizaz, baina Bien, esan duzu. Inoiz etorri. Askotan dago gonbidatua bizitza osoan, desde inoiz etorri. Egia da. Unai, eta zein izan da zure harremana Goena Gatarrekin? Jo, ez dakit, oin dela, zenbat urte. Zukiten zenun serie bat ETB-en. Eske hasi ginen ETB-en Bera zen, la dama de Goenkale. La niña. Eta ni entre dos fuegos egiten. Hori da, eta behar entre dos fuegos. Baina hor neuzkan, nik neuzkan bost urte, osak ez du? Eta ni emezazpi mezortzen neuzkan. Eta nolako da Barbara, lanian eta lanetik kanpoz da diferentzia edo? Txikitatik oso serio, bai, egia da. Zu oso seria zinean bai lanarekin, eta beti zegoan gideiarekin, eta bueltak ematen, eta... Ez dugu inoizola arazorik, ez da bronkarik, ez errez... Operación Concha izan zen, azkena lehen urtean grabatu genuen, eta ja euki genitu prometa, baina esaten genuen, vamos a acabar como nola zan, la pareja esta de... Bai. Eta bueno, quitando plano, kento en plano, Lan gehiago tarbarri da, elkarrekin. Lan gehiago ingo ditugu. Seguro. Eta zuk, Goena Gatarren inguruko pelikula bat egin beharko bagenu, ze paper hartuko zenuke, Unai? Nik uste dut, Unai Xugalde oso importantea izan dela. Egon beharko luke, pelikulan egon beharko luke Unai Xugalde. Eta ze estena atorkizu burura, ze momentu? Ez dakit, igual zuzendari bezala egin behar ni pelikula, igual, ni zuzenduko dut saga. Zemuz? Idea polita. Ondo? Idea polita. Alkizan. Venga, ba. Horrela, elkarrekin grabatzen aizinetela eta horrela izan duzu anekdotaren bateo momentua. Ba, pila bat izan ditugu, Begira, ni Mosku ezagutzen dut. Bakit esan zenula, beri. Ez que bera protagonista izan zen, Aitana Sánchez Gijonekin Mi Dulce pelikulan. Eta bera 17 urte zituen. Eta pelikula eraman zuten Moskuko Zinema Internazionalara. Eta bera oso gazte zen, eta zin zen joan. Eta nur jun zen? Nigu nintzen. Eta guain digo, gorazten dit. Egunero. Egon Egon nintzen afaltzen Jan Nicholsonekin, egon nintzen afaltzen Sonpenekin. Eta Barbara, oso ondo nago hemen Moskun. Ez que oso gaztea da, oso ezintzun etorri. Ez, baina anekdota asko izan ditu elkarrekin. Barbara, ikusten duzu Madriletik etorri berri, eta ira, bota, xobe. Aprobetxatzen dugu ikusten ganean dena batera. Hori da. Eta unaz nolakoa da, Barbara? Nolakoa da. Ari gara ikusten pixkat baina. Oso serioa, oso umore asko dauka, aldi berean, umore izugarria dauka, eta pila bat egiten dezu berekin beti, edo zein zirkustantzitan, ez?
eta lagun ona, oso lagun ona. Orain, naiz, zu zertan zabiltza? Ba, bira, oin antzerkia nago egiten. Nago Madrilen, aste batetan azten naizen zaiatzen Si no te hubiera conocido, da Sergi Belbel autore katalar batekin, eta oso pozik nago berarekin, CDN-en, hasiko naiz, hilabete bat. Eta, bueno, beste pelikula batekin hasiko naiz orain, baina oraindik ezin dut esan izena, baina, bueno, egia zen oso pozik. Ezin da premiziarik bota. Ezin dut esan oraindik. Talen entzun ditugu zure iritziak Goenagartarri buruz, baina ez dakit askotan gertatzen da, ez? Kanpoko iritziak eta norberak sentitzen duena ez datu zela bat. Zuen kasuan, kanpotik entzuten duzuena eta zuen burua ikusten duzuena, bat datoz iritzi horiek edo? Nik ez dut asko pentsatzen egia. Eske iristen dian iritziak ere batzuk iristen dira, besteak ez zaizkizu inoiz iritsiko. Batzuk oraintxe iritsiko zaizkigu. Goenagatarrak dira lagunak eta artistak, karagarriak. Barbara nik ezautu nun irakasle bezala. Eta bera oso gaztea zen, ez dakit zeuzkan 14 o 15 bat. Eta, bueno, ikaragarria talento handi jasekan. Nik esango nuke adjetibo bezala eskuzabalak. Hori izan behar, bai, eman korrak eta eskuzabalak. Lankide oso osonak dien. Bestera batean. Eta eskuzabaltasuna ez da erraixa aurkitzen den kualitate bat gaina. Ez, baina lankide bezala eta bai pertsonak bezala. Oso eskuzabalak dira. Denak, Azkenengoa, ikusi duguna. Goenkalen. Goenkalen, baina ni egon baino lehen. Claro, nire hilobaen papera egiten zunta, oso maja. Erraixa da jakin lan aitea. Oso. Ara, bai, ados altzaudete, entzun dagoekin. Beraiekin bai, guk gaur egun asko zor diogu Hasen bezalako pertsonei, ezta? Beraiek izan ziren Euskal Antzerkiaren aintzindariak, ez? Euskal Antzerki modernoa, pixka bat antzerki kostumbrista utzi eta pixka hasi zirenak beste mota bateko antzerkia egiten, ez? Kanpoko ahotsak entzun ditugu, familiatik kanpokoak, baina familia barrukoren bat ere jaso dugu, Adi. Eta izpearen inguruan zer betzapen duzu? Izeba izpea. Izeba izenatzen dira. Poti? Familia poti da. Bai, beti izate poti. Igual, norbaitek ezautzen du lako edo, eta zein da poti. Aizpea. Guretza poti da. Beti izan da oso energi askoko emakumea. Bai, oso positiba beti gainera. Baina egia esan beti haino okupatuta, eta jende asko ekartzezun. Harreman lagunak eta ezagunak beste zeuzkan beti ekartzen ditun hurbiletara. Eta Barbara, arreba zarra. Bai. Zer bat hortak Bederatzi. zizua? Bederatzi urte. Hala da. Beraz, eta ze izan da, arreba zarra. Izan da, nik esatet askotan igual, bigarren ama bat bezala. Baino, bai lagunago. Osea, mari gauza batzuk ezin zaizkio kontatu, bihurkeriren bat edo, Gambio Barbarari bai. Bederatzi urte ala ere, bueno, tarte handi xamarra da. Tarte handia da, bai. Konfiantza izateko izan da oso referente. Izugarrizko maitasuna izan dugu, hori hola da, eta hori asko eskertu dut, eta oso harreman estu eduki izan dugu beti, eta jarraitzen dugu edukitzen. Nola definituko zenuke Barbara? Ba, bira, beti oso heldua izan da. Oso txikitatik oso heldua, 16 urterekin Madrilera juntzan. Etxean oso paiasa egia zen, baina, bueno, gero, igual lotxatixegoa edo kamaren aurrean, baina oso graziosa, oso. Aizpea den, nolabait aizpearen bena daka. Gauza pila bat batera egin, aurrera atera, energia asko, hortaren, bai, dantzakatet, ondara baten dira gaina. Bueno, azte gauza politiak esan ditu Telmok, Gure telmillo. Ez dakit aia ados dagoen esan dako guztiarekin. Bai, jendean, txian jende asko, mundu guztia barrura, dena organizatu, afariak, bazkariak, ez da gauza bat bakarrik egiten. Osea, egin ditu 5 gauza batera. Barbara, zuk Telmorekin harreman oso sakona izan duzu, oso majoa. Benetan bai. Eta egia da, txikitan hilea tintatu egiten zeniola. Ze lotxa.
Ez que orain pentsatzen eta esate, nola usten ziaten? Lehenago. Jarri nion berdea, baina, karo, berdea jartzeko dekoloratu behar izan nion. Oso lehenago. Eta nire itaten niko behin pentsatzen, beraiei eskerrak edo ez, gauza asko izan diran bezala berein gatik. Egon zan garai bat, aleroia eramatzen zala. Bera izan zan. Wow. Egitan. El precursor, nire ama. Benetan. Egia zan nire ama izan zen. Zu jarri zenun hori, egia da. Zuzana moda horren kulpantea. Nire ama egia zan, Ama, musu bat. Zu oso guapo zeunden, ez zuri ondo. Baina Donostiko mutil guztiak, aleroiarekin, aleron, eta ni petxatzen, egunaz izan. Aurrera begira, noiz ikusiko zaituzteko berriro. Bueno, nahi dutenean. Nahi dutenean. Gure telefonoa berdina da. Mila esker, Unaz. Zuei, mila esker. Honegatik. Ez asko posten naiz, eskerrik asko zuei. Gonbidapenagatik. Mila esker. Baina beste pelikula bat zuzendu, ez Goenagatarrena beste bat. Bueno. Bai, mucho buena. Agur bideutza, orain arte. Bueno, ze sorpresa polita, ez? Oso polita. Ikusi dut gainera, oso ondo zenekitela zertan ari zen, eta horrela, zuek zer ibiltzen zarete? Interneten eta begiratzen zuen lankidek zer egiten duten eta horrela? Ez, lankidekin ni telefonoa, bintzat. Telefono asko bezala, ezin badet ikusi, ez? Bai, Instagramen jarraitzen, ez pixka bat. Saretan, baita. Baina beste lankideen, ez? Hau zertan da bilen. Jakimi, ez. Gertukoena bialt iriste zaizulako, baina, hola, ez gea oso kuskuseroago, Ez? Segiana, gaur egun, YouTubeen, Instagramen eta horrelakoetan agertzen direnekin, komedia bat ere osatu litekela, ez da? Bai, ama. Aizpearen argazkiak ikusten, Eitu. Guapazkoa. Ze guapa. Guatazea hile txuria zeukanen? Bai, ara. Hemen. Moderna, beti moderna joan. Beti. Bazan ba antzerki horra bat aizpeak egiten una, tanatorio bat entzen dutela, zein zan hoi? Nespila. Bai, zi. Bai, behin barzan. Hau paraderua. Bai, ez izena, ez zer, da komedia zan gaina. Hombre, aizpea bueno. Elena Irureta, antzerki, jarri. A ver. Tu búsqueda no ha devuelto ningún contenido personal. Batez, Kike Munerriz gizajoa, gukin. Zeba gizajoa. Joder. Atrebitziare gurekin lan egitea. Hau da, grabatu genuenean, Euskovision, eta Kike gizajoa zea, bai, janjak, nola, bazan ba, mama, un bello sueño, tu bai, goazen. Ama, baina ez da. Ez da gogazan letra, baina gizajoa. Un bello sueño. Bai. Eta Kike hori dantzatzen, da kantatzen. Hombre, barbarakin zean, eskabetxerak. Baina txiki-txikia zaren, bai ez? Jolin baita, Benita Marinen genunean. Umea. Aizpeakin da Barbarakin bateako izitxun txukalde kontuaken. Aizpea zuzendari bezala eta Barbara aktore bezala. Bani, bai Juanitarekin. Geo, bai, noski aizpearekin, noski urte askotan. Eta Barbararekin ere bai, beraz, 3 generazioan. Aiarekin ere bai, lau! Aiarekin ere bai? Hombre, noski. Lan egin dezu? Zorion perfektua, nire ama. Zeizen zuen, pelikula? Zorion perfektua. Aia, ni askotan gertatzen, eta aian argazki bat ikustet, eta aia askotan Barbara dela, pentsatzen dut, kristonantza daukean. Bai, kristonantza, eta ze ondo dagoen hori, bai ez? Zoragarri. Ze polita dian. Bauke goa, aiakin lan aiteko. Eta izpere, bai. Danak? Danak. Eta beste, ama nola zan, Juanita? Jo, bai, Juanita. Juanita. Jatekoa dira bilan. Txan eukitzekoak beti, ez da? Goizetik gauarte, zurekin. Hor, duen baguzten, pegatutak. Bai, eta beti oso baiko. Bizitzala hitzeuen. Bai, olakoak klonatu beharko. Hori da. Eta olakoak bakarrik egotea. Bai. Asko. Egia da, ipatu dutela, hau da, hau, egondia. Aize xelebre, hau paraderua, ez zitzaion, guatzen edari zen hau paraderua. Eta nik hori, esker hori eman behar dizut. Ni gaur hemen bali ma neurri handi baten, egia da. Beraren gati da, aia, ez? Amaren kulpa da, Kulpa! Erru asko da, bai, hola da. Aizpeak zeukan konbentzitzeko gaitasun hori, ez da? Bai, dauka. Jaren izan, sekula ez dut antzerkirik egin, sekula ez dut zinderik egin, sekula ez dut telebista egin, sekula ez dut ezer egin. Beraz, daudo,
arrazoien 189,9 esateko ez aizpea, bai. Begira, zertan bukatu zuen arek, Ai ama. Hau zure errua da, Trikitrixa maite zaitu Hain doinu erotikua Astindu gaituzu Eraginez gure auspoa Trikitrixa maite zaitu Gamaraziko musua Ze ona. Impresionante. Eta Patxi, eta Loli, eta Carlos, Txemata, Mitxel, eta izan ze ekipo polita. Eta orain, zertan ari zarete edo aurrera begira ze proiektu dituz eskuartean edo, zuk esate betareko aia? Ni oantxe bertan atzetorri nintzen Vitoriatik, grabatu dugu korto bat Ane izena duna, eta oso polita, oso espezialituko da, nik uste dut. Bai. Eta aeroproiektu beste pertsonal bat daukat, eta idazten ari naiz ni antzerki obra bat, eta tailerak ematen pixkat sozialagoa. Eta, zu Barbara? Inazten naiz, urrengo hilabete hontan, Koldo Serraren pelikula berria. Da thriller bat, baina politena da, bi protagonistak dirala Emma Suárez eta Natalie Poza. Bi emakume, ja adin batekoak. Eta gero daukat urrengo urtean pelikula bat, jaitsi dute gainera casting guztia, Kanadan oso polita. Fuad Benjamu frantsesa egin duen pelikula bat berekin Parisen, eta nerekin kontatu du paper txiki baterako, han egingo duen koprodukzio oso handi batentzat, eta oso pozik. Eta izpeak? Bueno, ni orain nabil Madrilera joan da etorri, ari naiz esgaeko laborategi batzutan, nik aurkeztu nuen proiektu bat, antzerkia idazteko proiektu bat onartu zuten. Horrekin batera ari naiz, beste hainbat egitasmotan sartzen, pixkat antzerkia eta zinea eskoletan eramateko gida bat, prestatzen, eta gero dokumental bat ere egiten ari naiz, poliki ari naiz denborarekin. Espertu gabe, beraz. Bai. Ez dakit, hemendik aurrera sagari ere jarripena ikusten diozuen beste parteidean aldetik. Nik espero dut, ez dut. Aran. Ez da pentsatu. Aran, bai. Aran da nire semezarrena. Oso polita da, baina oso gorra da. Hombre, gustatzen bazaio eta azkenean hori nahi badu egin, noski ingo dula, ez? Ni lehenengo laguntzailean izango naiz. Nik ez dakit aktoreak izango diren edo ez, baina zuen familiako kide gazte batzuk hementxe ditugu. Beira, hementxe ikusi ditut, Nestor, Mañel, Telmo eta Alai, aurrea. Dantzatxoa? Opa gaztiak. Txinbarkatu dantza bat egingo digute, orain. Euskal dantza bezez. Jarri hemen. Hortxe jarriko zarete? Bai, hementxe. Plazer bat izan da, Goena Gatarrekin biltzea, Goena Gatarren sagari, pixate behaketa politago egitea, eta segi horrela, aktoreak izan, ez izan, era batea ala bestea bizi, baina benetan segi Goenaga izaten. Eskerrik asko zuen. Eta, aizue, baina inauteriak ere gainean ditugula, eta aipatu dugun bezala lehen, gozorroak maite dituzen, baitu hemen batzuk, pues beira. Juani, Aizpea, Barbara, Aia, aktoreak guztiak. Arro sentitzeko moduko lanbide aukeratu dute. Batek esan zuen bezala, lanbiderik errazena ematen duen, lanbiderik zailena. Fikzioa dena sinesgarri egitea baino askoz gehiago baita aktore izatea. Oinak lurretik altxatu gabe, posible naiz ezinezko diren munduetatik zehar, egan eramaten gaituen lanbidea.